Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Jende umila eta langile familian jaio zela dio Jose Maria Esparzak. Langile klase honek borrokarako grina eta nahia eman zion, eta frankismopeko errepresioari aurka egin zion bereziki sindikalgintzan. Fabrikaren errealitatearekin batera, Montejurrako hilketak ezagutu zituen besteak beste, eta abanguardistako lana aurkeztu zuen historiaren inguruan, argitan utziz memoria eta historiaren garrantzia. Ben literaturaren ateak irekita, argitaletxea sortu zuen Esparzak, eta irakurleek bere ondare zabalarekin gozatzen duten bitartean, bera eskertuta dago batez ere euskara eta Euskal Herriarekin. Familia jornalariak izan ziren. Hemen Tafallan batek esaten zuen bezala, éramos de las familias pobres más fuertes de Tafalla. Aitona amona joan ziren Ameriketara, eta egon ziren lanean zenbait urte, baina gero bueltatu ziren, Errepublika garaian bueltatu ziren, eta baina nire ama Argentinan sortua zen. Aitaren partetik, Aitona Uruguayen sortua zen. Nire berra Aitona, kasualitatea, etxe honetan bizi izan zen, eta hemendik joan zen gerra karlistarak, kale honetatik. Eta han sortu zen nire Aitona, eta kasualitatea ere bueltatu zen, oso jende gutxi bueltaten zen horrengoiz. Orduan, amaren partetik eta aitaren partetik, nik sortu behar izan nintzen Uruguayen edo Buenos Airesen. Jende humila, langilea, eta nik uste dut nire familia hasi zen hobeto bizitzen, etxean lau ginen. Ni fabriketara lanera joan nintzen larik. Hasi ginen industrializazioa Tafallan, eta gero ezberdin, alaitu zen ekonomia eta dana. Ikasi nuen Eskolapio zen, Eskolapiozetatik joan nintzen Tafallako eskola laborala, 3 urte egon nintzen hor, eta handik Salesianozetara Iruñara joan nintzen, 2 urte. Eta 7 urtekin, atera nintzen handik, eta zuzenean sartu nintzen fabrikara. Eta tokatu zitzaidan Frankoren azkeneko urteak, eta gero transizioa, parte handi bat. Fabrika berria zen, jende berria, eta elkartu ziren elementu guztia. Beste aldetik, hasietan nintzen Tafallako dantzariekin, oso zalea izan nintzen hori, dantzak ikasten, eta zeharkako bide horretatik sartu nintzen euskal kulturan. Zer zen, eta euskara ikasten. Ni asko maite nuen dantzak eta hori, baina oroitzen naiz irakurtzen nuen dantzaria bazen aldizkari bat, dantzaria, eta hor jartzen zuen benetako dantzari hona izateko euskalduna izan behar zela. Nik orain ez dut ikusten zentzua handirik ze inportantzia du euskara ikastea dantzari izateko, baina garai arte maitan hasi nintzen genuen, eta orduan hori eraman nuen nire bagaje ideologikoan eraman nuen fabrikara, baina gero han topatu ginen, han ziren, Gipuzkoatik etorritako jende asko, jende politizatuak, eta Salesianosetan hasi ginen jendearekin hitz egiten, eta egon nintzen nire lehenbiziko manifestazioan maiatzaren lehen batean Iruñan, orduan ikasi nuen lehen aldiz askatasuna hitza, batean hasi zen jende guztia oihukatzen askatasuna,
Eta, bueno, ni Tafallako 16 urteko mutil batentzat, dana berria zen. Gero beste aldetik ikusten zenuen nola ze eragina zuen fabriketan eta dana, izan zen gora zioan langile mugimendu bat eta herri mugimendu bat, eta gero eta gehiago izan zen, bereziki Burgos eta gero izan zen ja sekulako abiada. Nafarroan gaineran sekulako langile mugimendua sortu zen, leku guztietan izan ziren greba, nik uste dut bilakatu ginen estatu osoan abanguardian, Nafarroa garaiatan izan zen. Torri zen Potasasko gerra, Imenaza, Iton, bazegoen Superser, kriston enpresak oso, eta goren, bueno, ateratzen ginen grebara, edozen gauzarako. Zirela aitzaki politikoa, zirela elkartasunezko, zeren ez dakiz greba zegoen zera, eta berehala zabaltzen zen deia, eta hasiera-hasieratik egin genuen Tafallako lehenbiziko, edo Tafallaldeko lehenbiziko Komisión Obrera, ditzen zena, 5 persona sortu genuen. Mauricio Lite, Maripaz Arrola, Toñín Olkoz, Zigor Ojer eta bostak. Eta berela hasi ziren sartzen beste sektoretan, karlistak ere etortzen ziren, baziren beraiek bazuten garatuta Francoren kontrako estrukturak eta mugimenduak, eta gure Komisión Obrera hori nolabait ORT-ren esparruan ziren garai hartan ORT oso indartsua zen Nafarroan. Baziren beste taldeak, hori Troskoak eta MCkoak, lehen MKkoak izan zirenak, baina bereziki nauzi ziren ORT-koak. Baina oso kurioso izan zen, garai hartan gu ez ginen sartu inolako partidutan, eta nolabait hori markatu zuen hildo bat, eta oso bitxia izan zen, Nafarroa osoan mundu guztia, ziren, edo Comisiones Obreras, edo Comisiones de Barrio, edo Comisiones de Estudiantes, baina gero partiduak indartzen ari ziren, eta Tafallan ez. Tafallan sekulako mugimendua zen, eta inor ez ginen sartu partiduetan, eta hori harritzen, Iruñan harrituta ziren, eta orduan zer egiten zuten, bidaltzen zuten parakairistak. Jendea lanera alten ziren, eta emakako bidali zuen liberatu bat, edo ez liberatuak, ez ziren liberatuak, ziren langileak, baino fabrikan lusuriagan sartu zirenak, horregatik ezagutu genuen gure Koldo Arriaga, eta horre ziren nolabait konbentzitzeko hemengo mugimendua, partidukoa izan behar zirela, eta esaten genuen ez genuela behar hori ikusten, eta jarraitu genuen berdina. Baina, garai hartan markatu genuen hildo hori, urte asko iraun zuen, eta nik uste dut hori kriston zabaltasuna eman zigun gero, adibidez, udaletxean montatzeko agrupaciones electorales, Nafarroa osoan, gero Amaiur taldea, eta bar. Ni memoria historikoa betidanik hurbila izan dut, edo sentitu dut. Familiarekin hitz egiten, ni Aiton Amonekin asko hitz egin dut beti gauza askotaz, eta beti galdetzen nuen, zer gertatu zen, kontatu zidaten, ez dakit, Afrikako gerra ere Aitona kontatzen zuen, eta ni flipatzen nuen garai hartan gerraren
asuntuarekin. Esaten zidatenean nola Tafallan afusilatuak izan zirela, eta sindikalismoa, ez dakit zer, eta orduan notak hartzen nuen, eta behin eta berriro kontatzen zidaten, eta hortik pasatu nuen beste zaharrekin hitz egitea. Eta gero beste aldetik fabrikan tokatzen zitzaidan niri beti panfletoak idaztea, eta ja garaiko panfletoetan aipamenak egiten genituen gerrari buruz, eta, bueno, mundu hori ezagutu genuen, eta bukatu nuen nire lehenbiziko liburu bat egiten, memoriari buruz, Tafallako historiari buruz, eta afusilatuak, eta nire aitonak eta amonak kontatu zidatena, gero kontrastatu nuen egia zela Tafallako artxibotan. Eta horrela abiatu nintzen zera horretan. Altzamenduaren urtemuga, 86an, eta bi urte lehenago hasi ginen mugitzen, nor egin ahal zuen zerbait, Tafallan egin genuena, Nafarro osoan egiteko, eta kontatzeko sarraskia gertatu zen 36an. Eta ez genuen aurkitzen jendean, eta azkenean, topatu genuen Jose Mari Jimeno Juriarekin, bera landua zuen gaia hori, baina mehatxatuta izan zen, fatxistak bazuten bere dianan, eta orduan berak esan zidan, nik ezin dut hau egin, baina daukadan material guztia pasatuko dizuet. Orduan ikusi genuen, abiapuntu potentea bazela, eta orduan ni fabrikan hartu nuen esperientzia bat, montatu genuen talde bat, nire neska lagunarekin, Juan Carlos Berriorekin, talde bat, eta hasi ginen sistematikoki herri-zerri jendearekin biltzen, enkarguak egiten, artxiboak arakatzen, zerrendak osatzen, eta horrela, kasi asanbladan egin genuen liburu hori, Navarra 1936, sekulako eragina izan zuena Nafarroko memoria historikoan, eta nire bizitza ere aldatu zuena, zeren gero nahi bueltatu nintzen fabrikara, baina gero esan zidaten argitaletxe bat egiteko, eta hori da beste historia bat, baina nolabait nire abiapuntu izan zen hori, Navarra 1936 eraldatu egin zuen dena. Herri batek ez baldin badu, edo klase batek ez baldin badu kontzientzia zer den, eta zer den jakiteko ikasi behar duzu nondik zatozen. Memoriatik gabe herri bat hila dago. Horregatik menperatzaile guztiak nahi dute beti memoria ezabatu. Beraientzat klabea herriak ez edukitzea garaiko borroken historiak eta mugimenduen sorrerak eta zergatiak. Ez bat ere interesatzen. Orduan, memoria da beste borroka bat. Borroka oso importantea eta niri behintzat hor tokatu zait nire trintxera. Nik uste dut askoz beharrezkoa dela orain lehen baino. Zeren, orain manejatzen dugu informazio iturriak, baina informazio iturri gehiena badakigu nor kontrolatzen duten eta gure produktuak sortzeko teknologia berdeekin oso garbi izan behar dugu ze iturritik edan behar dugu aurretik. Gaur egungo iritzi sortzaile bat kontuan hartzen ez badu gure historia, gure liburutegian dauden ezagutzak oso zaila du bere produktu berriak sortzeko. Berriak ez etzailei kopiatuak, baizik guk geuk sortutakoak. Eta horregatik, gaur egun memoria askoz importantoagoa da lehen baino.
lehen bagenuen hurbil beti aitona amonak eta kontatzen ziguten gauzak eta zera eta gehiago hitz egiten genuen. Orain, hain azkarra bat badoa dana, norbait ez baldin badu zutabe finko bat eta oinarri finko bat galduago ibiliko da. Batzuk hasi ziren esaten, gaizu, ezker abertzalea behar du argitaletxe bat, eta zergatik ez duzu egiten argitaletxe bat, enpresa bat egin, beti enpresaren kontra egin, eta orain enpresa bat montatu, beti intelektualen kontra, eta orain intelektuala bilakatu, eta bueno, eta horregon ginen, eztabaidan hilabeteak, nik ez nuen nahi, eta ez nuen nahi. Baina behin batean, komisario politiko batek esan zidan, klaro, zu nahi ez duzuna da konprometitzea, oso ondo bizizera hor Luzuriagan, oso kobratzen, eta nik telefonoz esan zidan hori, eta ke cabron, horrein ja izorratu naute. Joan nintzen etxera, eta nire eskalagunarik esan egon, aizu, ja man jodido. Ezin bizi, orain esan didatenarekin, jarraitu la fabrikan, zeren ez nuela konpromisoa, naiz eta ez jakin zer zen editore izan, sartuko naiz. Eta berak esan zidan, jarri baldintzak, eta jarri nuen lehenbiziko baldintza izan zen txalaparta ez genuela Bilbon montatuko, baizik Nafarroan izan behar zen, eta konkretuki Tafallan. Nolabait, euskal kulturaren multzotik kanpo dagolako, adierazten horrekin nahi genuen Euskal Herria zabalagoa zela eta posiblia zen ezker abertzaleko edo halako tresna bat, instrumento bat, zergatik ez egon ager baskonunen edo herriberaren atean, ez? Zer gertatzen zen, langile kontzeptu hori eta sindikalismo kontzeptu hori oso errotutak genuelako, hasi ginen betiko moldean lan egiten, jendearekin kontaktatzen, jendeari galdezka, eta orduan denbora gutxitan esan genuen ezu, beharrezkoa ikusten baduzu, ezker abertzaleko argitaletxe bat, lagundu behar duzu, zergatik ez dugu egiten irakurle kluba bat, eta orduan egin genuen irakurle kluba hori, eta esan zen, pentsatzen genuen 500 arpidedun lortzea, eta horrekin salbatu enpresa, eta batean kasi 4.000 lortu genituen. Eta orduan, serioski profesionalizatu egin genuen. Halako konportaerak ez dira meritoak, nik esaten dut, nik uste dut telefonoz deitu zidana asmatu duela, eta ni askotak esaten du, Frei Betok esaten zuen badirela militantes eta militontos, eta askotan izan gera militontos. Militontos dira, militantziaren izenean tontokeriak egiten dutenak, ez? Eta momentu honetan oso eskertiarra ginen, oso langilea, eta hori, eta ginen konturatzen langile mugimendua eta ezker abertzalea behar genuen ailegatu beste esparruetara, ez? Eta, ni alde horretatik orain eskertu behar dut komisario politiko ura gure Patxi Erdiozain asko maite dudala, eta berari esker bilakatu nintzen editore. Eta horre egon naiz, 30 urte, ekipo maju batekin, oso ekipo militantea, oso langilea, eta orain jarraitu beste eskutan utzi dugu, jende gazte eramaten du, baina nik uste dut sentimendu berdinarekin, eta kontzientzia berdinarekin. Eta publikatu genuen liburuak orain utziko ez diguteken publikatzen.
oso liburu gogorrak, hor dago Euskari eta Askatasunaren entziklopedia, 11 tomo, ni deklaratzera tokatu zait zenbait alditan Audientzia Nazionalera, eta ikustekoa zen nola fiskalak eta hori bazuten gure tomo guztiak hor bere mailan, eta epaileari esaten, begira, epaile jauna, begira zen botako liburua publikatzen dute jende hori, hau debekatuta, hau da apologia hutsa, kilikolon ibili gera, pentsatzen genuen itxiko zutela, eta azkenean ez erruten itxi, eta bueno, gure ibilbidea bukatu izan dugu. Gero eta zentsura handiagoarekin, gaur egun liburu asko, publikatzen diren liburu asko, abokatutik pasatu behar dira proba zuzentzailearen baino lehenago, baina hala eta guztiz ere beti aurkitu dugu zirrikituak nahi izan duguna publikatzeko. Duela kasi urte bat, eman zidaten berri hori, eman zidaten bizitza 6 hilabeterako, eta bitu nola nagoen, ez? Ikuste dut, gauza asko bukatzeko premia bizirik mantentzen hauela. Izango da nire azken bataila, zeren ni fabrika batean egon naiz, fabrika horietatik pasatu dira, igual 3.000 langile, haize, diferente etapetan, 30 urte pasata, zikloa betetzen da, eta orduan azten dira jendea amiantoren ondoriaz pairatzen, eta jende pila bat hiltzen ari da horrekin, eta orduan topatu nahi, ze jarrera duten, bai seguridad soziala, bai enpresak eta bai abokatu ekipoak, eta dira dana aukatzea, dana epaiketara eraman, jakinik, zeren jurisprudentzia handia badago, jakinik Tribunal Supremo arrazoia emango dutela langilei, zeren oso garbi dago, eta gainera, nire kasuan, nire minbizia bakarrik dator amiantotik, da mesotelioma de pleura, eta hori da blanko y en botella. Hala eta guztiz ere, luzatzen dute, rekurritzen dute, ez dute eman behar duten informeak, eta pasatzen da plazoak, eta joan behar duzu epaiketara, lehenbiziko instantzia, bigarrena, gero Tribunal Supremo, eta oso garbi daude legalki, ematen dute arrazoia, baina 5 urte eta gero. Bidean hilda jente pila bat, erreklamatzen gero ez dutenak, eta berari badakite luzapen horiekin jendea hilko dela, jendea du erreklamatuko, eta da dirua bai seguridad sozial eta bai enpresentzat. Eta gauza lotsagarria. Ni beti egon naiz kapitalismoaren kontra borrokatzen, eta orain tokatu zait ikustea kapitalismo ikuspegi ankerrena gainera lotsagarria. Osea, ni 20 urte egon naiz lanean fabrika batean, hori dago nire paper guztietan, paper ofiziala, seguridad sozialeko paperetan, eta bat guztiz ere, fabrikan esaten dute, ezertaz ez dutela ezagutzen, ez, tipo hau, gauza bada, enpresa, bere eskubidea defenditzea, eta esaten dute, haizu, baina zu erretzen zenuen, sekulan ez dut erre. Baina, alako argudioak, ulergarria da, baina esatea, zuk ez duzula lan egin 20 urte fabrika batean. Eta hori egiten badiate neri. Betu nola nagoen, motorra bat bezala, eta gainera badu baliabidea, lagunak, eta zer, prentsako jendea ezagutzen du. Hori egiten badiate neri, zer ez diote egiten, herriberako herri txiki batean bizi den zahar bat, baduela bidika, odolez eta likidoz beteri, jende hori nahiago du hiltzea alako borrokazi, denporezako gainera, eztabaidatzeko zer, pentsioak edo
ez du merezi. Eta orduan, claro, halako borroketan jarraitzen dute bakarrik dira alargunak, zenbait alarguna, baina bitartean enpresak irabazi dute eta seguridad soziala irabazitu dute denbora, zean bia badute erresponsabilitatea, enpresak neurriak hartu ez zuelako eta estatuak, eta hori importantea, hori da pagatu behar zuena. Estatuak garai hartan ja leku askotan amianto debekatuta zegoen, eta estatuak bazuen Ministerio de Trabajo, Ministerio de Sanidad, bazuten eta ez zuten neurririk hartu garai batean. Orduan, bueno, hori da tokatu zaidan azken borrokan, eta bueno, indarrean sasoian gauden bitartean jarraituko dugu. Zer esan Jose Mari Esparzari buruz? Bueno, esan beharko duguna da, mende batean zehar horrelako bat jaiotzen dela, eta guk izugarrizko sorte izan dugu guri Tafallan tokatu zaigulako horrelako pertsonaia izatea. Dudarik gabe, hainbeste urteetan bizi osoan Jose Marik Euskal Herriari eta Tafallari eta Nafarroari emandakoa izugarria izan da. Bere borroka toki guztietan, lantegitik kanpo, instituzioan, udaletxean 79an, nolabait molde asko apurtu zituen eta bide bat ireki zuen gure udaletxean, beste batzuk jarraitu genuen ondoren, eta hori guztiagatik bakarrik hori, eskerrik asko Jose Mari. Gure gurasoak ziren lagunak, gugera lagunak, gure semeak lagunak dira, eta gure bilobak ere ikastolara joaten dira elkarrekin eta lagunak izan. Adolfo bezalako jendea ere eskertu behar dut, eta askotan esaten dut, jende gaztei. Jendea ez dakite zer den herri bat maitatzea, herri mugimendu batean egotea, eta nik sentitzen naiz pertsona zoriontsu bat bete-betea, bizitza osoan, eta eskertu behar dut, nire familia, dudarik ez, baina bereziki Euskalduna izateagatik eta Euskal Herriari zor diot nire bizitza osoa, eta Euskal Herriaren barnean ezker abertzaleari. Sekulan eskertuko dut, behar bezala, ezker abertzalea ze suposatu duen gure belaunaldirako. Eta hortik ere, militantziatik eta konpromisotik etortzen da zoriontasuna. Zoriontasuna ez dator didua esatetik, edo ez dakit, edo konfort, edo ez dakit zer, eta halako bizitza eramatea, kristona aberastasuna, eta aberastasuna horrekin etortzen da zoriontasuna. Orduan, ne sentitzen naiz erabat plenoa. Ez, mira ez du, ezagutzen ez duzuna.